oso pozik gaude, gaur azkenean posible dugulako Diximet webgunearen euskarazko bertsioa aurkeztea. 2 urte edo pasatu dira proiektuari ekin genionetik, hobe esan, Rosa Estopak proposatu zidanetik nahi zuela webgunea euskaraz ere egotea. Katalanez, gaztelaniaz, gallegoz bazegoen, baina euskaraz ez zegoen eta garrantzitsutzat hartzen zuen euskaraz ere egotea. Porque esto no se hace a una sola persona, esto es un proyecto muy global y lo que estamos haciendo, además es súper importante lo que habéis hecho porque también sirve a muchos otros niños. Ahora, este año y los años que vienen, va muchos niños a utilizar esto que habéis hecho vosotros. Esto es una plataforma ahora que se llama Diximet, de decir y medicina para pediatría, donde vamos a hablar de palabras que utilizamos para hablar de nuestra salud, ¿no? Palabras que son médicas. Y esta es una plataforma abierta que puede consultar todo el mundo, donde no solamente hay un diccionario o lo que conocemos como un diccionario, sino que hay más cosas. Habéis visto que hay un atlas del cuerpo humano, habéis visto que hay juegos, que hay un apartado de COVID que ahora estáis terminando de grabar, etc. Bueno, pues, y además que si alguien lo ha utilizado ya en sus casas o en la clase, habrá visto que se puede entrar de muchas maneras distintas. Es decir, tú puedes entrar al azar, voy a buscar una palabra a la que me dé, puedes ir a buscar una concreta, puedes ir saltando de una a la otra. Y esto es para que no sea aburrido. No es un diccionario que hay que leer desde la primera página o un libro que hay que leer desde la primera página a la última, ¿no? Aquí podemos ir saltando, ir fluyendo, que decéis ahora, Ni galder naiz, hemengo gurasoa eta baita ere Wikipediako langilea. Eta, Igonerekin egia da, bulegoan geunden egun batean hitz egiten unibertsitatean lantzen dugulako askotan Wikipedia eta baita Txikipedia eta gure kezka beti delako, justo Rosak azaldu duena, gauzak azaltzea, modurik oinarrizkoena, baita ere zer den azaldu behar dena, eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin urte batzu daramatzagu ere Txikipedia lantzen, irakasle izango direnekin, eta eskola askotan, badakite hemen batzuetan egiten duzuela ere, Txikipedia landu, bai. Guk badaukagu euskeraz baliabide hori, eta guretzat oso interesgarria zen, beste baliabide bat egotea euskeraz, azkenean indartzen duelako gurea. Guk auzolanean sinisten dugu, eta hau da auzolanaren proiektu bat. Unibertsitateak itzuli du, beste eskola batzuetan itzulpenak terminoak zehaztu dituzte, jende asko parte hartu du, eta behar genuen eskola bat audioak egiteko. Galder etorri zitzaigunean erronka hau proposatzen, badakizua ez da, orokietan erronkak pila bat gustatzen zaizkigu. Orduan, segituan, momentu emertan esan genion, itzengo dugu irakasliekin, eta ikaslei proposatuko diegu, baina egon seguro, baietza izango dela. Iruditzen zitzaigulako proiektu zoragarri bezala, gainera komunitatera behitu zelako ekarpena, gaur hobeto ulertu dugu, Rosak azaldu diguna eta gero, zelako ekarpena handia egin diegun baita, gizarteari eta komunitateari eta euskerari baita. Lehengo, zoriondu nahi zaituztegu ikasleak, benetan oso gogotsu aritu zaretelako eta oso arduratsu definizio guzti hauek prestatzen, ez da? Etxian eukiduzue irakurketaren prestaketa hori, gero grabazioak ere, batzutan lehenengoan ez direrten, berriz grabatu behar izan dira, baina beti irrifar batekin eta oso aktibo eta jarrera bikaina eukidozu eta orduen, eskertu nahi dizuegu. Pues guri etorri zitzaigun irakaslia esatez, aurioa grabo behar genula, eta grabatzeako bagin behar genula lehenengo ikasi, eta hasieran ez genuen ulertu zein behar genuen, baina gero esan zigun zein bertzan. Eta audioak grabatzeakoan, adibidez faioak iten bazen ditun berriro grabau bertzian, eta faio ezberdinak egontzian, adibidez erreixa zaniz bat eta gero zai bat. Eta zentrate zinean zaian eta gero erreixa gaizkite zenun, eta holako gauzak. Eta pixkat urduri baino ondo.
Nahi tokau zitzaizkiten 3 hitz, lipotimia, azizurriak eta COVID-eko bat, eta lipotimiak esan nahi du, beroketa o azukre maila jaste izaizunean, eta zuti baldin bazaude batzea eta eroitze zehala. Eta azizurriak esan nahi du, estarria puxika baten antzera jartze zaizu eta gaina gaixotasun bat da. Eta COVID-ekoak oso zailak izan zian, baina esperientzia oso ona izan zen.